haserre eta samina sakonak dira berriro ere Euskal Herrian. Arketasen 54 urteko emakume baten erailketa matxista gogor salatu nahi dugu Oiartzungo feministen asambladatik. Eta ezin dugu onartu indarkeria honek etenik ez izatea. Ozen esan nahi dugu. Hau ez da zoratutako gizon baten ekintza isolatu bat. Erailketa hauek izebergaren punta besterik ez dira. Kolonialak sostengatzen eta elikatzen du emakumeen aurkako indarkeria. Biharamunean ez aldatu ez balitz bezala jarraitzeko. Irmotasun eta kontundentzia handiago exigitzen diegu. Ez dugu adierazten utzik nahi. Jendarte osoa bide egiten diogu konplizitate oro apurtzera eta erantzukizuna hartzera. Hori dela eta mugimendu feministak deitzen dituen mobilizazioetan parte hartzeko deia egiten dugu. Beharrezkoa eta premiazkoa da herri honek aresi bat jartzea. Eta horretarako bertan indar eta borroka guztiak jartzeko deia egiten dugu.